Mundu hobe batekin amets egiteaz gain, mundu hori eraikitzeko egunero lan egiten duen Gipuzkoako gazte talentua aitortzeko eta babesteko jaio ziren Gipuzkoa Inspira Sariak Kutxa Fundazioaren eskutik. Bigarren edizioa izan da urtengoa eta Maite Ponferrada. Ikusentzunezkoen arloan dabilen arrasatiarra izan da sarituetako bat. Berarekin egin dugu hitzordua. Maite Ponferrada, kaixo. Kaixo. Eta zorionak. Eskerrik asko. Hementxe daukagu, Garaikurra Kutxa Fundazioaren eskutik jasotako Inspira Gazteak sariketako bigarren edizioko garaikurretako bat. Zer suposatzen du zuretzako? Niretzako suposatzen dau motivazio bat nire lanian jarraitzeko, proiektu berrixak hasteko eta hori konfiantza apur bat eukitzeko nigan bai. Gaur gukala eskatuta, gure artera ekarri duzu, baina zein da bere tokia? Non ipini bez? Guk itxen dugu lan Garaia Parke Teknologikoan eta bai Aramaixon, eta kasu honetan Aramaixoko bulegoan egongo da. Tolosan, jasotzen nuen, Topik Zentroan egindako ekitaldian, erabat hunkitu zinen. Bai. Maite Ponferrada, gehiago! Enauen esperoa. Eskerrik asko, nire familia horre gotigatik jokin. Izen zen, ez dakit, etorri jaten derrepente emozioa, zin nintzen egarrez ezin hauen hitz egin, eta, oso politxa izen zen bebai momentua. 5 emakumezko saritu zaituzte, zer iruditzen? Oso ondo dau, emakumezkoak biztaratzia bebai euren proiektuak, azkenian gehienetan mutilak izaten die aurrian da zenak, ez? Eta 5 neskak irabaztia da, ez dakit, emuten dutzu bebai, aurrera jarraitzeko indarra bebai, eta gainera finalistetatik 15 ginen eta 3 mutilak bakarrik ziren orduan. Ez ziren nola nahikoak izan, Aiztea Goenaga, epaimaiko zuzendariak sarituen ibilbidei buruz esandakoak ere, zuen ibilbideak sinesgarriak, ilusionagarriak eta sendoak direla, eta zuen grina eta konpromisoa kutsakorrak. Zer iruditzen? Hitz oso potoluak diela, eta entzun itxunian unkitu nintzen momentuan. Nik ustot, bakoitza bere burua baloretia askotan kosta itxen dau, eta beste pertsona batek eta berak justo olako hitzak esatiak, ez dakit, indarra muten dutzu eta konfiantza bebai. Ohituta zaude Maite, alakoak entzutera, sariak jasotzera? Ez. De hecho, hau da nire bigarren saria, lehenengokoa izan zen Arrasate Musikaleko Christmas lehiaketa 9 urtekin, eta musistien motxila bat, konparau. Ederki esan dugu, hementxe dugu, ez da, sariketa horretan jasotako garaikurra, baina sarituetako bakoitzak 15.000 euro ere jaso dituzue, hain justu ere, zuek abiarazitako proiektuei bultzada eta babesa emateko. Ikusentzunezkoen arloan, aritzen zaraztu, konta iguzu, zein da zure proiektua? Guk daukagu enpresa bat, deitzen dela Pletina Estudio Kreatibo, eta guk itxen duguna da, bezeruak daukon propuesta de valoria, erdera esaten da moduan, biztaratzia eurein audientziei, eta hau itxen dugu diseinu grafiko eta ikusentzunezkoen bitartez, eta erabiltzen ditugu narratiba bizuala horretarako. Ze dau, adibidez, Segoviako enpresa batek kontaktatu zuzkun, argazki batzuk ateratzeko euren pagina weberako, eta orduan guk euren personalidadia edo benetako propuesta de valoria ataratzeko ikusi ginen eurak zaukiela jaboi batzuk super artesanalak eta dana hartzen zabiela euren hortutik. Orduan, zelan aldugu biztaratu hori argazki batzun bitartez. Orduan, inginen apurat estrategia bat eta inginen jaboiak janarixakin zerikusia zitxun argazki batzuk. Eta jaboiak ziren gaieta moduan eta holan. Orduan, hori sortu ginen narratiba bisual bat horren inguruan.
Horiek eta zer nolako istorioa gehiago kontatzen dituzue? Bueno, gero itzen ditugu dokumentalak, urtian behin behitzet itzen dugu baten bat, eta askotan itzen dugu lan Medicos del Mundokin, jadaukogu zerreman estua, eta azkenengoetan indogu krisi klimatikoan inguruko dokumentalak, sobre todo die hezkuntzan erakusten dienak. Medicos del Mundi eta ze beste elkarte erakunde gehiagorekin egin duzuelan? Nik pertsonalki indut lan adibidez Psicólogos Sin Fronterasekin, unibertsitatean, inauen espotantzeko bat, biztaratzeko depresioa, eta gero bai aparte inditxut korta ezberdinak, depresioan inguruan, bakardadian inguruan. Ezkutuan edo ainagerian ez dauden errealitateak ikustaraztea, kontzientzia areagotzea bilatzen duzue, zuen proiektuen bitartez, horrek inspiratzen zaituzte? Bai, nik uste dut proiektu bakoitzean ikasten duzula asko, eta proiektu bakoitzak dauko bere sentimendua. Eta nik uste dut importantia dela bebai, bezeruakin, aldala izan ONG bat adibidez, egoten garenean, askotan esaten duzkue oso ondo harrapetan dugula hori ez, sentimendua, eta zelan transmititzen dugun justo hori. Eta nik uste dut dela superpolitxa bebai, pertsona batek ikusten dagoenean guri lana, gero etortia eta esatia, indondegar edo asko guztau gat eta sentiru dut ez dakiz zer, holan. Eta gainera, eskutuan da zen historixak lortzia, emuten daudela zehose saia, baina benetan da bakarrik begiratzia ingurura eta hurbiltzia edoizein pertsonengana, bakoitzak dauko bere gerra propioa, eta galdetzia eta entzutia. Eta holan lortza dituzu historio superpolitxak eta oso interesgarrixak. Zenbateraino dira garrantzitsuak Maite, pixka bat halako ibilbideak, ekintzailetasuna, saritzen dituzten lehiaketak kasu honetan inspiragazteak sariak adibidez? Nik uste dut diela oso importantiak alde batetik lehen esan duguna bakoitzak daukon balioa biztaratzeko ez, en plan, zure burua ikusteko eta esateko ondo nabil, eta bestalde batetik bebai zure proiektua azkarra huazten dalako. Azkenian, alde batetik da kristonalta boza, eta hiltzen zare jente askon gana, beste modu baten ezingo zinera heldu. Eta gainera, emungo duzkoen dirua bebai laguntzan dago horrek. Orduan, nire ustez, da oso importantia, gainera, emakumeak izan da, zela emakume ekintzaile gutxi hau, nik uste dut dela oso aproposa, ze holan bebai jentiak ikusten dau. Badauela lekua zuretzat eta zure proiektuantzat, eta jentiak gainera baloratzen dagoela hori. Pozten gara Maite, mila esker. Eskerrik asko zu bai. Gipuzkoako emakume profesional eta enpresarien elkarteak aspegik lehen aldiz banatu duen emakume gazte ekintzaile saria jaso du duela gutxi gure hurrengo elkarrizketatuak. Eta saritua izatetik gertu ibili da Gipuzko Inspira sarietan ere. Aurkeztutako 122 proiektuen artetik aukeratutako 15 finalistetako bat izan da. Eider Etxebarria da, duela 10 urtetatik martxan den Bizipoz kooperatibaren motorretako bat. Eider Etxebarria, kaixo. Kaixo. Duela 10 urte, zerk inspiratu zintuzten proiektua martxan jartzera? Motibauzuzkun edo galdera horri erantzun da, zeintzuk etzen zen gure motivazioak, bat izen zen, pertsona nagusiei zuzendutako baliabide gehienak administrazio publikotik eta zazen bideratuta dependentziara, eta behin jubilau eta gero hor urte asko dauz, kasu askotan dependentziara heldu arte, orduan hor gabezia ondixa zauen, eta pertsona honek jubilau eta gero ekarpena ondixakin aldituzte bai gizartera eta bai beste modu batera, baina hor zerbait falta zan. Bestalde batetik gizartean pertsona nagusiak zelan ikusten ziren aldatu gure genuen, oso rol pasiboa, oso rol
estereotipo handikoa eta horrekin apurtu gure genuen, eta bebai, gure ekarpenak egin gure genuen gehien bat hori aldatzeko. Horrek izan ziren pixkat gure motivazioak. Eta ez zuen ekarpenekin, erakunde publikoak, enpresak, nagusiak eurak, zein esango zenuke inspiratzea lortu duzuela? Danak, bai, danak. Azteko zaila izen da, baina jungara enpresetara esatera jubilazio kontua oso importantia dela eta jubilaziorako trantzizio hori oso importantia dela, enpresak bebai rol importantia daukila gizartean eta ez diela etorri bakarrik dirua irabaztera mundu honetara. Orduan, konversazio hori oso zaila izan da enpresekin, baina bai lortu duguna da 8 enpresen ikuspuntu aldatzea eta horretako 4 arrasaten izan die. Lagundu dut eguna da udaletxeei bebai, pixkat begirada hori aldatu, bebai eurak dituzten baliabideak bazelan kudeatu eta bebai proiektu prebentzioko ikuspegia eta komunitarioak martxan jartzeko bide lagun izen gare. Orduan udaletxe askoi belagundu dutzeu aldaketa horretan eta jubilatu elkartei bebai eta bereziki pertsona nagusiei. Eta zalantzan dabiz jartzen hainbat gauza. Oin arte izan dienak egi borobilak eta olakoak zartzaro aktiboaren onurak, ointxe horrek zalantzan jartzen da bestan ikustot gauzak zalantzan jartzen dien momentuan hori ona dela. Eta oin ikuspegia da gehiago, bizi proiektua bakoitzaren nortasunera eta bideratzea beti be ikuspuntu biopsikosozial bat mantenduta. Oso interesgarria pentsatu zaitz. Hasiera baten, espektatiba handi gabe etorri nintzen, baina benetan egia esateko oso ondo pasatu ditut gai jarotako 3 egunak. Jendean aldetik batzuk ezagunak ziren, beste batzik ez horren beste, baina oso franko hitz egin dugu denok eta oso gustora sentitu naiz. Animatuko zenituzke gazteak eta batez ere emakumezkoak ekintzaile izatera? Bai, noski. Nik uste dut proiektu bat martxan jartzeko hainbat gauza eduki bidela kontutan. Lehenengo, gizartean azotu gabeko behar bat edo identifikatu eta horrei irtenbide emateko soluzio posible bat edo proiektu bat pentsatu, baina proiektuakin ez obsesionatu behar bagara zerbaitekin zen deixela erronkakin, baina ez guk eskaintzen dugun soluzioakin. Eta horri aurrera eramateko guk behar duguna da bakarrik inoiz ezen gara oso gurren jun, ingo gau zozer, baina behar dugu beti norbait edo taldea edo elkarrekin lanean egingo duzun norbait, topa biozu zeinekin behar duzun hori aurrera. Eta bebain nork ordainduko da, hori behizeten da garrantzitsua, edo zelan emongotzago nahi irtein bidea, baina bai, aurrera. Eskerrik asko. Ez horrega dizuei, eskerrik asko.